Ez dituzu nahikoak nire besarkada. Neskatxa maindenik ezin dizut nirea besterik eman. Abots sorogarri honen atzean dagoan kantaria, abeslaria ezagutuko dugu gaur, Iratxe Mugire da bera, bizkaitarra, Barakaldokoa, eta besapean La piel transparente izeneko disko barria dakarrena. Durangoko azokan autoekoizleen saltokian bere lana aurkezten eta eskaintzen eta saltzen ikusiko dozu, baina bere lana urragotik ezagutzeko bera gurtuko dugu, hementxe daukagulako geuaz. Iratxe Mugire, eskerrik asko etortzearren. Zuri, Alfred. Zer moduz? Oso ondo. Ondo? Oso ondo, bai. Bueno, disko barriak makina bat zertzela da, kolore ugari dakar, kolore horrek aztertzeari ekingo dautzagu lehenengo eta bat, baina lehenengo eta behin kokatu daigun zeure burua, zu abeslaria zara, eta gainera diskoko abesti guztiak idatzi, musikia be landu, eta gero autoekoizlelez basabilz, itzelesko sorkuntza prozesua disko hau egi bihurtzeko? Hori da, bai sorkuntza, bueno, nik fase desberdinetan kokatzen dute sorkuntza hau, ze alde batetik nik sortu, disko honen abestiak aukeraketa bat da, aspaldikoak ziren, eta gainera urte oso desberdinatakoak. Hemengo abesti zaharrena, 1988koa da, wow. Eta gazteena 2013koa. Orduan, ingenduna izan zen aukeraketa bat. Abestiak pilo bat zeuden, eta bueno, nik urte asko pasa izan ditudanez disko hau grabatu nahiean, eta momentu egokia topetan, ez? Abesti asko zeuden, eta ingendun aukeratu. Orduan, lehenengo fase hori nik egiten dut nire barrenean, irteten da nenean, ez dakit, bihotzak eskatzen dira nenean, abestiak irteten dira, ez? Gero aukeratu eta hasi ginen lanean diskonen proiektua egiteari 2013an. 2013an Pedro de la Osa, gitarra jolea, hasten da nerekin lanean, eta hasten gara egiten konponketak. Abesti horientzako konponketak, hau da, nik abesti horiek konposatu ditut gitarrakin, gitarra eta botxa, eta hasten gara bigarren gitarra konposatzen. Eta, bueno, konponketa horiek apur bat neurrian egindakoak dira, eta horrek batzutan behartzen hau neri gauza batzuk aldatzen, ere gitarraren gauza batzuk aldatzen, eta denbora pilo bat emoten dugu hori konponketa horiek egiten. Eta gero hasten da, grabaketa, esaten dozulako sorkuntza, eta nik sorkuntzari gehitzen diot, kudeaketa, antolaketa, eta, enpresa bat sortzeko bestelako energia, nik uste jarri behar dela autoekoizle moduan zerbait ataratzeko, ez? Nire kasuan behintzat, iruditzen zaidua, energia euki behar dela, bai sorkuntzan, bihotzean, eta bai baita buruan, ez? Oso hotzean baita, bai, energia asko dalako, esentzu askotan. Diskoaren zuzterretara, erroetara abiatuko gara, eta kantuen artean, batez letrei erreparauta, askotan azala itatzen da, naturea bebai, zelan bustartu pertsonen azal hori, naturak daukazan elementuakaz? Nik idazten dudanean, nik uste hori berez irtetzen zaidala, orduan galdera horri erantzuteko, ez dakit agian beharko nuke hipnosi bat edo, ondo erantzuteko horren sustraiak, ez? Asko ateratzen zait, ez dakit nire azala, lurraren azala, nik uste gauza bera garela, ez da? Eta, guztiok lurronen parte garela, baina ez dut horregatik idazten, hori da nire pentsamendua eta nire logika, ez? Baina berez irtetzen zait, ez dakit, natura salarekin, neure, ez dakit, bihotza eta lurraren erraiak apur bat lotzea, berez irtetzen zait, nik uste barruan daukadan nire, ez dakit, nire buruaren moldea, apur bat, holan funtzionatzen duela, ez? Lurrarekin lotuz. Lurrak daukazan elementu batzu agertzen dira diskonetan, esaterako, naturan egoten diran, goizeko txoriak, eta txorien soinu horrek ez dozu ez internetetik atera. Hori da, esan duzun bezala abesti guztiak nereak dira, nire
bai hitzak eta bai musika, baina gero sarrera instrumental bat indogu, eta hori Pedrori okurritu zitzaion, berak konposatu zuen, eta nahi genuen, deitu genion Nana del Despertar. Iruditzen zitzaigulako egun senti baten soinua zeukala, ez? Bi gitarra horiek oso laburtxoa da, baina iruditzen zitzaigun zela apur bat goizean pertsianak igotzea, ikustea guzkizpiak, esnatze suabe bat bezalakoa. Eta orduan okurritu zitzaigun sartzea goizeko soinuak. Eta orduan Ibon Larruzea izan dela gure soinu teknikaria, ze grabatu dugu Euridia estudioetan, Boluetan. Ibon joan zen Bakiora, Bakion ibiltzen da asko, eta grabatu zizkigun olatuak, eta grabatu zizkigun txoriak, eta hori aurreneko soinuak. Eta badago anekdota polit bat, ze diskoan ikusten dozu tximeleta bat dagoela, eta ez bakarri tximeleta, baizik dala tximeleta krisalidatik ateratzeko prozesua, ez? Hori jarri nahi genuen, horrek ilustrazioak dira Unai Zokorenak. Eta hori tximeletaren eta transformazioaren ideia egon da hor nahiko presente nigan, ez? Eta txoria grabatzen zegoen bitartean, atarazun argazki bat, ni ez nengon, momentu horretan, Ibon juntzen bakarrik, alde batetik itsasora eta beste batetik basora. Bi leku desberdinetan. Eta atarazidan atarazun argazki bat ikusteko nola tximeleta bat baino gehiago, ibiltzen ari zirela, behin da berriro mikroetan jartzen. Eta esan gerun, seinale bat da. Zerrete daukie mikroek. Bai. Iratxe, naturaren elementuen urrentasun hori aitatu dauzkuzu, ume txikiak be protagonista disko honetan. Eta horrei buruz berbaiten hasi orduko, entzun daigun Fetuak izeneko abestia. Ados. Oiukare naiz, nere plazantatik, entzungo debit inork, nere plazantaren barrutik. Fetu zuek beste guztiak, zergaitik bestela, horren beste arrezik. Nire plazanta, amaren zabala, airea zure ama. Eta geruzu oiukari naiz, nere plazentatik entzungo aldit inor, ere plazentaren barrutik. Fetu zuek beste guztiak, zergaitu bestela, neke hau hain hizkuntza desberdinak, hain soinu gutxi, gorputz handi honenak, ez badira. Oiukari naiz, nere plazentatik entzungo aldit inor, bere plazentaren barrutik. Oiukari naiz, nere plazentatik entzungo debit inor, bere plazentaren barrutik. Fetu zuek beste guztiak, fetu zuek beste guztiak. Oiukari naiz, nere plazentatik entzungo aldit inor, bere plazentaren barrutik.
fetuak kantua entzunga izan dugu, Iratxe ume txikiak nabarmendu deuskusuz segaitik? Nik uste abesti bakoitza, asteko nirea da, baina entzuten duen bakoitzarena da, ez? Orduan bakoitzak interpretatuko du bere moduen, eta helduko zaio bihotzera, heldu behar zaion moduan. Baina nik abesti honetan, fetuak ez dut esan nahi, ez ditutu metxikiak aipatzen. Niretzako metafora bat da, iruditzen zaidalako, zelan askotan ez garen ulertzen, zelan iruditzen zaigun bakoitza individualtasunaren ilusio hori, ez? Ez dala egia, lehen esan dugun bezala, guztiok garela planeta hau, eta guztiok garela unibertso hau, ez? Eta bat txarto badoa, guztiok txarto goaz. Eta orduan fetuak hori izan nire momentu horretako, apurpan nire momentu horretako haserrea, nik hori konposatu nuen 2003an, eta haserrea ez gara ulertzen, fetuak, oiukari naiz nire plazentatik, entzungo aldit inork bere plazentaren barrutik, hau da, bakoitza gure burbuilaren barruan baldin bagaude, ez gara ulertuko. Orduan hori da historia. Eta Zoritxarrez hori askotan pasetan da, akaso disko hau entzun da, eta kantu hau akaso, niko inbukatzen dut, hori da, ni konturatzen naz, klaro, abesti bat konposatzen duzu momentu baten, eta gero urteetan zehar ikaragarria da zelako evoluzioa egiten duen kantuak, ez? Eta, abesti honekin gertatu zait, kasualitatez, ordenagailuan, ez nun gogoratzen, neukala zuzeneko batek, kontzertu bateko grabaketa, baina, ez dakizen bate, oindala zenbat urtekoa. Eta justo diskoan abotsa grabatzen bukatu ostean, derrepente deskubritu nun abesti hori, eta esan nun, ze pasada, ze desberdin abesten nuen, eta abesten nun aserre, eta jaz dut abesten aserre. Hau da, bai, holan gaude, gizakiak holan gaude, baina, ez dakit, esperantza da kontzientzia eta konturatzea apur bat burbuila horiek irekitzen hastea eta apur bat elkar ulertzen hastea edo bestea hobeto ikustea, begiratu nahi izatea. La piel transparente izeneko diskonen barruan, hotz lentxeago entzun duguna, fetuak entzun barri duguna, me dice Guille, juegos, emeretzi primavera, amor de un desierto, euskera, gaztelania, eta Amondino izeneko kantua be agertzen jaku, hau da, galegoari be, keinoa iten dautzazu, zu Barakaldokoa zara? Amodino, esan nahi duela astiro. Segaitik hizkuntza aniztasun hau? Ni hasi nintzen euskaraz idazten. Barakaldokoa naz, badakizu Barakaldon, gehienetan ikasten du euskara eskolan, bila, nik betidanik maite izan dut, eta nire hizkuntza bezala sentitu izan dut idazteko eta nire barrukoa dirazteko. Ordune, hasi nintzen gazte-gaztetat ni 12 urtekin hasi nintzen abestiak idazten, eta hasi nintzen euskaraz idazten. Eta gero heldu zan momentu bat, ez dakit 18 urteekin edo, hasi zala gaztelania sartzen abestietan, eta zergatik bietan bizi nintzelako. Nik ez dut pentsatzen abesti bat konposatzen hasi baino lehen, eingo dut euskaraz, zeia asko egin da ditut gaztelaniaz, edo ez irteten dira irten behar diren moduan. Ze hori da niretzako egia kontatzearen baldintza. Nire egia kontatzen dut, momentu horretan sentitzen dudan bezala. Eta Amodinok galego zurten eban. Eta Amodinok galego zurten eban, bai. Nik karrera Asturiasen ikasi dut, eta Asturiasen galegoa ez, baina galego asko zeuden. Eta denboraldi bate, bai pasatu nun, nire baita galegoa zegoela nire eguneroko bizitzan, eta orduan urten zan, baita. Bai, hori da. Orain ez nuk konposatuko galegoz, orain ez dagoelako nire bizitzan. Euskaraz eginda dagoan, emeretzi primadera entzutera goaz. Emeretzi urtetako tristura berriekin deskubritzen zezora garria eta similatzen zezaia da similatu ezean ze tristea den hau guztia. Diario berri bat hasi gura dut, aurreko ezerekin zer ikusirik ez duena. Zu barik adibidez
adibidez, zu barik adibidez. Ismaele doinoak, zaurietan azamar, barriro abesturot, barriro zure itzala, sasio guzkitzu diren, urtarri egunetan, hilabete askoren ostean, gure munduaren katastrofearen, nere itzedokian, eskemaren bila, zure erbestea, zure hautsa bilatuz, beste logelatan. Diario berri bat hasi gura dugu, aurrekoari guztiak lotzen dizkidana. Primavera, ez da aurrekoa bezala, barriro ez dago gerrari, ez dut egunkaririk itxi, da ondartzak garbi daude, beti moduan. Aurten ez aratorriko bilgora bizitan, daztelako ziren gauzen, enindu punto batukoan. Diario berri bat hasi gura dugu, gori baina hortziak, zure kontraesanak. Aurtengo primavera, elurrak estaltzen du regenta, katedrala, nani nere lehiotik, 19 urtetako tristura berriak, engainatzen ikasten, 19 primavera, zioinko plazara horre, 19 primavera. Urtetako tristura berriekin deskubritzen zezora garria eta similatzen zezgaia da similatu ezean ze tristea den hau guztia. Diario berri bat hasi gura du, ez dut barkamenik nahi, ez dut barkamenik behar, ez bada nirean neure buruari barkamenik behar, ez dut. Kantuak erreskadan entzuten gabiz, gaur bertan, Durangoko azoke hasita, bariku, zapatuz, domeika sortxe gongo da zure lana, zeitita importantean egotea? Bueno, lehen bizikoz joaten naizelako Durangora eta emozio handia da. Durangora ailegatu izana, ze, bueno, grabaketaren herri duen gaitik, luzat izan zaigu, ez genekien iritsiko ginen edo ez, baina bai gure gendula iristea. Eta zergatik ez dakit agian euskalduna izanagatik Durango da, apur bat ez, gauza handi bat da hor, eta lehen bizikoz joatea produktu batekin, bueno, garrantzitsua da. Alde batetik hor egoteko, baina egoteaz aparte nik uste dalako puntu bat, momentu bat, pilpilean gaudena, jende asko dagola hor, eta bueno, emozioaz aparte baita da kuriositatea, segertako da, hainbeste jende elkartzen gara, batzutan sinergia sortzen direla baita, eta bueno, hori da, emozio hori eta kuriositate hori, eta gainera zure musikia zuzenean bizi alizateko, hitzordua jarrikia aukazu bai ahotsenean. Bai, ahotsenean joko dugu, igandean, lauean, 12 eta 20etan. 12 eta 20etatik ordu batak 10 gitxi arte. Ze hor, 5 egunetan zehar talde asko pasetan garenez, ordu erditxo daukagu bakoitzak. Bai.
Baitzelesko lana, iratxe mugirek dakarskuna. Gainera interneten lan honetan oinarritutako informazio gehiago topauko dozu, materiala bai dendea daukolako iratxek eta itzelesko poltza eta elastiko kamiseta politiak dauko salako hor, lentxe aitatzen eban tximile eta horregaz olgetan egiten daben marrazkiak bertan ikusiko dozu ez, sorterik onena, iratxe, bideo paroa izan daizula. Mila esker, Alfred. Eta nahi dozun erarte. Mila esker.